lehentasunek markati edala importantie, eta segun eta ze lehentasun dakozun, gauze batzutara ailegal dala. Herrizetan, parlamentuen, batzar nagusizetan, zein Europan, erakutsi dugu zeintzuk diren gure lehentasunek. Beraz, EH Bilduk proposatzen dauzenak, ez die ilusio hutsek bakarrik, erakutsi dugu eraldaketa posible dela. Beste garapen eredu bet posible dela. Zerbitzu publikuek eta langileen eskubideek defendatzie posible dela. Naiz ta krisisen bizitzen egon. Alkatetza eredu feminizatu hauek be posible direla erakutsi dugu. Erakutsi dugu bebai kudeatzeko modu kolaboratibo hauek be posible dizela. Eta herritarren inplikazioa eskatzen danien, herritarra prest dauela geugaz batera politika publikoetan inplikateko. Herritar guztizek bizitza duin bat izateko neurriz ekartzie be posible dela erakutsi dugu. Eta norabide horretan lan egin dugu eta harrotasunez dinot bete dugula esandako guztize. Euskal Herria Bilduk emandako hitza bete egiten du. Euskal Herria Bildu fiatzekoa da. Euskal Herria Bildu aurretik ikusten da zer egingo duen, esan egiten degulako zer egin behar dugun. Eta Euskal Herria Bilduk esaten baldin badu Madrilen izango dugun izaera erabakigarria izango dela Euskal Herritarren lan eta bizitza baldintzako betzeko, are gehiago, Espainiako herrietako hainbat eta hainbat gizon eta emakume borrokalariren bizitza hobetzeko izango dela, hori horrela izango da. Baina involuzioaren mehatxua ez da amaitu eta oraindik izan daiteke nolabaiteko ez dakit tentazioa ez da, ba bueno, daukagun apurraren defentsa egitekoa, daukagunarekin konformatzekoa. Begira, Rosa Parksek esan zuen orduan eta gehiago oberitu, orduan eta okerrago tratatu gintuzten. Beraz, konformatu ez, konformatzea atzera egitea delako, aurrera egin behar dugu herri bezala.